Bilgune, agertoki, pasaleku. Herriko plazak. Aurtengoa, 2021ko inauteria, azken urte hau bezala, bitxo puta honen ondorioz, oso berezia izango da. Edota hobeki esan da. Ez da izango, ez eta izan behar ere. Egoera zein den ikusita, ez irudirik, ez eta inbeste maite dugun inauterietako musikarik, ez partekatzea erabakia hartu dut. Ez genuke sua piztu behar. Da eguna, esnatu inauteria. Sentimenduak, grinak eta sormena azaleratzeko uneak dira. Baina, salbuespenak salbuespen, une aproposa izan daiteke, beste behin, gure kasioia astindu eta orain dela 10 urte. 2011an inauterietan garbiketa zerbitzuak, gizon emakumeak, egin zuten lana erakutzi eta txalotzeko. Musika joz, kantatuz, dantza eginez, antzeztuz, bakoitza berean, baina taldean aldi berean, denen festa. Bai, gu guztiok festan murgiltzeko, egunez egun gozatu eta ongi pasatzeko, hainbat dira lanean ibiltzen diren kolektiboak. Beraiei, garbitzaile, udaltzain, kazetari eta beste hainbatei guztiei eskaini nahi nieke aurtengoa. Tabernariak, komunikabideak, garbiketa zerbitzua. Beraiek gabe, jai izango genuke eta. Erreportai honen bitartez, nire eta gu guztion txalo eta errekonozimentu berezia, helarazi nahi nieke. Behon deiela.